Lakaizak sortzen dau dualizaren bitartez proiektu bat, zeinetara aurkezten dian lanbide heziketako zentro ezberdinak, eta kasu honetan proiektua lortzen dauen zikloari diru laguntza bat emoten diote, eta geure kasuan gela sentsoriala jarri dugun martxan. Snuslen metodologiak ezartzen dituen baldintzak jarraitzen, hau da, dana horma guztiak proiektableak izan behar diela, dana txuria, eta argia ere regulatu daitekeela, temperatura bebai, eta azken finean da gela bat zeinetan estimulo sentsorialen bitartez, lortzen dugun helburu orokorra dela lasaitasuna eta ongizatea, baina horrez gain bebai landu daitezke zenbait helburu bai pedagogiko edo terapeutikoa. Guk erronka barriek diseinatu doguz, kontuten aukinde gela multisensoriala, ez? Eta, zelan ikasleak behar deitu esan diseinau material ezberdinak, bai mendekotasun egoeran dauden pertsonei begira. Hasiera baten gizarteratzeko ziklotik gela honen behar batzuk azaldu zizkiguten, guri bai ikaslei be, eta gero gure ikasleek proposamen ezberdinen bitartez, batxar batzuk burutu indira, eta hemen erabiltzeko material batzuen prototipoak egin dituzte. Holako proiektuei esker oso gauza interesante bat gertatzen da, benetan beste ziklotan zer egiten den ikasten dutelako, ikasi edo ikusten dutelako. Baina hemen egin dutena, hemen instalatuta ikusi dezakete eta erabiltzen ikusi dezakete. Orduan hori azkenan polita da eta ikasleek motibatu egiten dira holako erronka burutzen. Arratian dagoen zentro bakarra gara gela sentsorial batekin, eta ikusten gendula horren beharra, hemen badauzelako zenbait ikasle ikaskuntza premia bereziekin, baina azken finean bebai gela sentsorialak ez daude bakarrik zuzenduta kolektibo honentzako, izan daiteke erabilgarria, osasun mentalako arazoak dituzten pertsonentzat, edo drogomenpekotasun bat dakaten pertsonentzat, zenbait kolektiboentzat, erabilgarria izan daiteke. Eta azkenean geure helburua da gela hau arratiako biztanleek erabili ahal izatea.